Kaixo, lehen aipatu dugun bezala, orain Javier Mangadorekin gaude, gure ohiko kolaboratzailea dena. Kaixo, zer moduz? Ongi eta zuek. Oso ongi. Zer kontatuko diguzu gaur? Bueno, pues aurrekoan egin genuen pixka bat eten bat, zera gure gaian, eta lehenago jorratzen genuen zera esate pasolekuko, bueno, historia pixka bat, ez bakarrik Sarasate pasoleko baizik eta ingurua ere bai. Zergatik dagoelako proiektu bat gaur egun, bueno, oraindik ez dago proiektua, baina asmoa bai eta proiektuen zera lehiaketa egingo dute ere bai gertu. Birmoldatzeko batez ere trafikoa, ez? Orduan, ideia zen jorratzea pixka bat, trafiko moldaketa horrek eragingo dion zera zonaldea. Eragingo duen zonaldea, ez? Eta zonaldea izango da, Sarasate pasalekoa, bera, baina baita ere hegoaldeko aldea nolabait esateko, etxeak eta plazak eta historiak, ez? Eta gaur, hain zuzen, zonalde hori jorratuko dugu, asmoa da. Mugak izango dira gutxi gora bera San Ignazio etorbidea alde batetik, Lizarra kalea hegoaldetik eta beste aldetik mendebaldetik Jango Azimiranda kalea. Orduan, han dauden etxeak, etxe multzoak eta plazak jorratuko ditugu pixka bat. Orduan, hasteko, bueno, pues hasiko gara, igual hemen txuleta dukat, gaurko Lizarra kalea. Lizarra kalea modernoa da. Esan nahi dut, ez dela betidanik izan han. Eta norabidea ere aldatuta dago pixka bat. Ez asko, baina lehen okertuta zegoen, ezen kalea, printzipioz. Zer zen? Bueno, hori zen, lehen komentatu genuen, Harresietan bazegoela militarrenk bazuten lege bat, ezarri zuten lege bat, lei de zonas polemikaz, eta orduan Harresi inguruko zonalde guztiak libre egon behar ziren. Beraz hori zen libre. Hori printzipioz zegoen libre, ez guztiz libre, baina... Baina zergatik ezin zen hor? Defentsarako. Defentsa, klaro, logikoa da, ja komentatu dugu bateren batean. Klaro, defensa eraginkorra egiteko aurrealdea izan behar da libre ikusteko, etxaiak ikusteko, luze-luzetik ez. Kontua da, eta horregatik zen, lei de zonas polemikaz, baziren, hemen Iruñan ziren, hiru zonalde polemiko horiek, eta ezin zen, lehendabizikoan, bueno, baziren nahiko zehatzak, ez metrotan adirazita, baizik eta artilleriaren luzeraren arabera. Orduan, lehendabiziko zonaldea zen mosketoi baten tiroaren luzera, irispena. Bigarrena zen kainoi baten irispena, eta hirugarrena zen handik arat, ikusi arte, begibistan izan arte. Eta horren arabera, baziren, edo arrasgarbi izan behar zen, zonaldea, edo etxe, bueno, xumeak, egurrezkoak, edo adreiluzkoak, hola, arbol xumeak ere bai, eta, baziren holako zehapen batzuk, ez? Baina barrura hemen Iruñan, pentsatu behar dugu, Iruña hiri konkistatua izan zela. Orduan, etxaia ez egoen bakarrik kanpoan, izan like ere bai barruan. Orduan, barrura ere bai bazen zonalde bat libre utzi beharrekoa, ez? Eta justo da zonalde hau, gaur jorratuko dugun zonalde hau. Gero ja, bueno, lege hori lehundu joan zen, pixkanaka, ja mehatxuak, frantsesen aldetik batzez ere ez, mehatxuak ez ziren hain gogorrak, bueno, orduan ja lehundu zen pixka bat, ez? Baina, printzipioz, zonalde hori, egon, bueno, libre, guztiz libre. Eta orduan, han osatu zen, erigintzaren arabera,
osatu zen alde batetikan, bueno, etxe multzo batzuk, San Ignacio kaleko, garai hartan zen kalea, gaur egun da etorbidea, ez? Kaleko lehendabiziko etxe multzoak, 2, 4 eta 6 zenbakidunak, eta 8 uste dut ere bai, 6 zenbakidunak bakarrik, eta gero, Binkulo plaza, eta gero ja bazegoen beste zonalde bat. Ziudadelaraino bazen beste eremu bat, beste orube bat, ez? Gero komentatuko dugu zertan erabili zen. Eta hori guztia zen takonera. Aurreko egunetan ere bai komentatuko genen, takonera. Osea, takonera zen, Sarasate pasealekutik gaur egun takonera dagoen mugarainoa. Osea, luze-luzea oso... Orain handia bada, lehen... Bai, lehen oso handia. Eta gainera erabiltzen zen, ezin zen eraikin, ordamon erabiltzen zen, jendearen atxeden hartzeko eta batzutan landatuta, lorategia landatuta, nola edo ala, eta plan horretan, ez? Kontua daia, irigindu egin zen, urbanizatu egin zen azkenean, ez? Orduan, Lizarra kaletik behera, behera esan nahi dut, iparraldera, azten baldin bagara, Lizarra kalea zegoen. Zegoen paseatzeko bide bat, baina hori, norabidea zen pixka bat desberdina, okertu pixka bat. Eta gero, egin zen lehendabizikoa edo irigindu zen lehendabizikoa izan zen San Ignacio, baina San Ignacio kalea. San Ignacio kalea iristen zen San Nikolas portaleraino. Gaur egun, Carlos Hirugarrena zinearetoa zegoen tokiraino. Bakarrik puska hori. Eta gero, ja Lizarra kalea hasi zenean, irigintzen pixka bat, orduan, hasierako izena izan zen San Ignacio ere bai. Orduan, bata zen San Ignacio kalea eta bestea zen San Ignacio zeharbidea, zeharkalea, trabesia. Ze originalak. Nola? Ze originalak. Bai. Kontua da, klaro, Lizarra kalea orduko San Ignacio kalea baino luzeagoa zen, osea, zeharkalea luzeagoa kalea bera baino. Eta orduan, bakoitza zituen bere zenbakiak. Orduan, klaro, eskutitz batean jartzen baldin bazuen helbidea, San Ignacio 3, adibidez, ez? San Ignacio zer zen, kalea edo zeharkalea. Orduan, postariek hasi ziren nahasten, eta ziren problemak, eskutitzak ez ziren iristen, edo nahasten ziren, edo galtzen ziren, edo la. Eta azkenean erabaki zuten, San Ignacio izango da zuzena, gaur egungoa, eta bestea izango da Lizarra kalea. Eta geratu zen, ez? Hasieran, gaurko San Ignacio Elizaren ondoan, zegoen lehendabiziko etxe multzoa zen ingenieroen komandantzia. Hortik hasten ziren ja kuartelak. Hortik Ziudadelaraino baziren kuartelak, ez etxeak. Hori izan zen nahiko berandu arte. Eta ordan zen ingenieroen komandantzia. Jarraian, bazen beste kuartel bat, eta zen Zalditeria kuartela. Kuartel oso luzea, iaia Ziudadelaraino iristen zen. Pentsatu behar dugu, luze-luzea zela, ez? Bien artean, bazen, inda, txiki bat, estua, hemen Iruñan esaten da, belena bat, iluna, zikina, jendea sartzen zenan egiteko egin beharrikoak, eta hola, ordan bazen usain txarra, betik, iratsak eta historiak, eta osasunaren aldetik ezen oso egokia, ez? Eta azkenean, irigintza berrian erabaki zuten bertan kale bat irekitzea, gaur egun Gartia Castañon kalea, zabaldu, eta bi kuartelak kendu, ez? Eta gaur egun lehendabiziko etxe multzoa da, avenida zinearetoa zegoen etxe multzoa, eta bigarrena ja dira etxe bizitzak. Dena etxe bizitzak, zineareto bat zegoen, Príncipe de Viana, bere momentuan, eta luze-luzea, ez?
Kontua da, Zalditeria kuartel haundi horretan bazirela zaldiak. Zaldiak, baina eunaka, igual 800 zaldi. Bazka ematezik edateko ere bai eman behar zizaien. Ordan non, ondoan badago Binkulo plaza gaur egun. Eta Binkulo plaza osatu zuten, ez? Eta bertan jarri zuten aska bat, iturri bat, hemen esaten dugu aska, ez? Aska luze-luze bat, tamalez ez da konserbatu, ez da mantendu, osea galdu da, baina oso aska ikusgarria handia zelako, ez? Aldiro emateko uste dut zirela 80 zaldiei edatera emateko. Baina sozion ziren, 10 aldiz gehiago, ez? Ordan, zaldiei eman batzaie egunean bitan edateko, gutxienez. Ordan, pentsatu behar dugu egun osoan, bazirela zaldia gora eta bera, handik, eta jakina, kakak. Ordan, nahiko toki, zikina zen ere bai, ez? Eta handia izan beharko zen, Eta handia, handia, ikaragarria handia zen, luze-luzea zen. Hartzen zuen, igual, badaude argazkiren bat. Plazaren erdia edo gutxixeago. Plaza ez da oso handia, ez? Ez da oso handia, baina horrek izango luke 20 metro erraz, 25 metro erraz. Olako askapuska bat, ez? Horiak kendu zen. Esan behar da ere bai, hor Binkulo plazan, Binkulo plaza hartu zuen izena Binkulo etxetik. Binkulo, komentatu genuen aurreko batean, bazela tegi bat, batez ere irina edo garia gordetzeko. Prezioen gora berak lehuntzeko eta hola ez. Horan, Binkulo etxe puska handia zen, gaur egun posta etxea dagoen tokitik Lizarra kaleraino iristen den luze hori guzia, bazen Binkulo. Horan, plazari jarri zioten Binkulo plaza. Hori, badago beste pasadizo bitxi bat, ez oso ezaguna, 19. mendearen erdian, 89tik 52ra, 3 urtetan egon zenan zezen plaza, Iruñeko zezen plaza. Bai, kontua da, plaza zaharra, hasiera-hasieratik hasi zen arazoetan. Gaizki eraikina zegoen, eta arazo pilo bat zera sortatu ziren, ez? Azkenean, erabaki zuten eraistea, ez? Bota hori guzia eta egin berri bat, toki berean, baina berri bat, hori zen orain Gaiarre antzokia dagoen tokian, han zegoen. Baina, klaro, hori bitartean, bota eta eraiki bitartean, 3 urte geratu zen zera Iruña, zezenik gabe, zezenketarik gabe, hori zinezkoa zen. Orduan, militarrek eman zuten baimena, hori izan zen negoziazioa ezen nola nahikoa izan, bertan, jarri eta kentzeko plaza bat jartzeko, ez? Orduan, San Fermin aurrekoetan eraikitzen zen, desmontable zen, ez? Eta ondoren, kendu behar zen, dekita ipon zen plaza hori, ez? Herrietan jartzen duten antzeko bat. Bai, zurezkoa zen, eta, hor ere bai badaude izan ziren bere gora berak, zera kontratuan ere bai, zera kontratistaren, gero zera jabea zen udalak, baina alokatzen zuen, orduan, baziren gauza bitxi batzuk, eta beste batean igual komentatuko ditugu. Eta 3 urte horietan, enzierroa aldatu zen ere bai, ibilbidez, eta orduan, hasi ordez, orain dazten den bezala Santo Domingo kalean, oso gertu zegoen San Nikolas portalea, hegoaldetik. Orduan, handik zen oso erreza, araño iristea, zezenak, eta handik enzierroa egitea, geratu zen mini enzierro bat, enzierro txiki bat, 100 metrotakoa. 100 metrotakoa, Nafarroko Korteen kaletik, San Ignacio Elizatik,
Binkulo plazaraino, 100 metro eskaz. Eta orduan izan ziren, han entzierroak ere bai, ibili ziren urte batzuetan. Gero, aurreratuko dugu. Aurrekoan ere bai, komentatu genuen, Sarasate pasealekuan, bazegoela etxe handi bat, Miserikordia etxea. Han alokatzen ziren, zaharrak eta umezurtzak eta ondasunen zera menpean zegoen nolabait esateko, ez? Beti ibili zen gaizki diruz. Orduan, diru laguntza udalaren partetikan eskasa izaten zen beti, beharra zen handia, eta orduan saiatzen ziren beti dirua lortzeko bide batzuk ezartzen, ez? Jarri zituzten tailer batzuk, barruan, alokatzeko, eta beste ideia horien artean izan zen frontoi bat. Jartzea frontoi bat, alokatzeko, eta jarri zuten. Miserikordia etxeko frontoia, Juego Nuevo deitu zitzaion, ze, hemen Nafarroan joku zaharra, legezko jokua, zen irikia, plaza jokua. Zen, bastanen egiten den bezala, gaur egun oraindik luze modalitatekoa, luze eta rebote eta horiek, eta guante egitekoak, hemen ere bai, Nafarro osoan hori zen pilota jokua, juego viejo, legezko jokua, ez? Eta hori zen itxia. Lehenago izan zen, etxe puska handia zen, eta bazuen erdian patio bat, lorategi bat, oso polita, badaude oraindik argazkiak, baina lehenagoan jarri zuten trinkete bat, dirua lortzeko, ez? Eta gero, erabaki zuten egitea frontoi, handia, luzea, bazen Sarasate pasealekutik Fernandez Arenas karrikaraino hori zen luzea, beraz, nahiko luzea. Armarria baziren, jendea jartzeko eta gradak, ez? Eta alokatzen zen, antolatzen ziren partiduak, eta alokatzen zen. Eta orduan, diru horrekin, laguntza moduan beti eskasa izaten zen, ez? Orduan, hori guztia desagertu zenean, Miserikordia etxea, halako batean, 20. mendearen hasieran, zeran lehenengo hamarkadan, hor bigarrenean, erre egin zen. Eta orduan erabaki zuten aldatzea gaur egun dagoen tokiraino eramateko. Eta orduan berririgindu zuten hori guzia. Hori kendu zuten, Eskolapio ikastetxea ondoan zegoen ere bai, kendu zuten, urrengo etxe multzoa zen Espainiako banketxea hori mantendu zen, eta tarte horretan eta postetxea, binkulo etxea ere bai kendu zuten, orduan geratu zen orube handi bat, luzea eta zabala, eta han etxe multzo asko batzuk egin ziren, ez? Eta kale bat iriki, kale berri bat, eta hori da García Castañón kalea. Eta atzetik beste kale txiki bat irekitzea komunikatzeko besterik gabe, eta da Fernandez Arenas kalea. Kontua da, García Castañón eta Fernandez Arenas, Concepción, Fernandez Arenas eta Vicente García Castañón senar emazteak ziren. Eta, Amerikara joan ziren, eta han dirua egin zuten, bueltatu, eta hil zirenean biak, orduan herentzia moduan utzi zuten dena, eta dena, bazen diru asko, 2 milioi eta piko, akzioak bazituzten, errentak eta historiak, Nafarroako gobernuari utzi zioten, ez? Eta Nafarroako gobernuak Miserikordia etxea eman zion. Orduan, ongile moduan geratu ziren Miserikordia etxean gizon emakume hauek, ez? Eta orduan, erabaki zuten, bi kale horiei beren izenak ematea. Eta gaur egun Miserikordia etxean, gaur eguneko Miserikordia etxean, badago plaka bat sarreran, eta beraien oroimenez, ez? Bai, izan zen laguntza handia, ze bestela, ezin izango zen
Etxeberria, Misericordia Etxeberria eraikin. Eta zergatik errezen, edo zakigu. Pues zarkituta zegoelako eta azkenean errezen, bai. Ezen naita, ezen naita izan, ze geratu ziren kalean, kale gorrian geratu ziren guziak. Bueno, pues, heldu ziren bi hauek eta diru horrekin lortu zuten. Orain komentatu duzun hori, hemen ere gertatu da, Iruñan. Osea, naita ere bai, hori egin zen Ezezen plaza zaharrekin. Naita zen berri bat eraikitzeko, ez? Aitzaki moduan. Nola? Aitzaki moduan. Bai, aitzaki, bueno, ja eraikitzen ari zen, izan zen eragiteko pixka bat, azeleratzeko pixka bat kontua, bueno, espada, erreko dugu eta listo, eta errezen, eta hangeratu zen, bueno, nork errezuen, auskalo, izan zen kasualitatez, udan, errezuten. Bale, orduan, frontoi horretan hasi zen erremonte modalitatea. Osea, justo ziren garai urteari haiek, zera Juanito Moiak inbetatu zuenean erremonte modalitatea, eta orduan hasi zen bertan. Gero ja Euskal Jai, zera frontoi berria, eraiki zuten eta han bai garatu zen ongi, ez? Baina lehenengo saiakerak egin ziren bertan, frontoi horretan. Eta frontoi hori kendu zutenean, han bertan egin zuten kalea. Probestu zuten kalea, García Castañon kalea egiteko. Beraz, gaur egun, kale hori, García Castañon kalea, dagoen tokian lehen bazegoen frontoi bat. Hemen pilota zaletasuna handia izan da betidanik. Gero, bazuen araudi bat oso bitxia, alokatzeko ziren, zen, ez? Ordan, edo nork harlezake ordu bat, edo bi ordu edo alokatu jolasteko, ez? Jokatzeko. Baina jarri zuten debeku batzuk, eta hemen txuletan dauzkat apuntatuta, zera nahiko bitxiak, ez? Debeku bat ziren, gramatikariei jokatzea eta ikustea. Osea, gramatikoak, gramatikalariak, zer ziren horiek, ez dakit. Horiek ezin ziren ez sartu, ez jokatu. Eta hori zakigu zergatik. Zera oso kategoria handikoa ez zelako. Jende seria zen, orduan, eta bere lana zuten, eta orduan horiek ez. Alde batetik. Gero, merkatarien morroiei ere ez, ezin zuten sartu eta jolastu, baina jaiegunetan ordubietatik aurrera bai. Horiek ziren muga bat. Gero, lizentziatuei eskola egunetan debekatuta zegoen ere bai. Deitzen ziren lizentziatuak. Baina, nik uste dut zirela irakaslea, maizu-maistrak eta hola. Horan, eskola egunetan ezin. Gero, APSen zerbitzairiei jaiegunetan ere bai debekatuta zegoen. Eta gero, agertzen da, ohartxo bat, nik oso ongi ulertu ez dutana, epaiketa egunetan murriztua. Osea, baldin bazen epaiketa bat hirian, orain momentu horretan, ez dakit zergatik, murriztuta zuten ere bai, erabilera. Gaur egun, iruditzen zaigu, arraroa ez, xelebrea gutxienez ez. Hori, gero, inguruan, binkulo plazan bertan ere bai, bazegoen lehen, guko ezagutu dugu, baina duela urte batzu bota zuten, beste zine areto bat, eta ziren Alkazar. Alkazar zine aretoa, hegoalde partean zegoen. Eraikin hori, erabili zen, zine areto moduan, baina ezen zine aretoa, zen beste frontoi bat, Perkain izeneko frontoia. Eta izan zen nahiko bitxia ere bai. Horrek iraupen murriztua, oso motza izan zuen, 1937tik berrogeita batera. Osea, 4 urte eskaz iraundu zen, baina oso herrikoia bihurtu zen. Han egiten ziren partido profesionalak,
ere bai, alokatzen zen ere bai, baina, eta apostuak ere egiten ziren. Eta batzutan gertatzen zen, hori, hemen Iruñan, Iruñerriko jendea, zera abeltzainak eta baratzekoak eta hola, zera etortzen ziren, asteburutan, batez ere larun batetan, azokara, ez? Gauzak, zera, hori, saltzera eta hola, ez? Eta behin baino gehiagotan, behin saldu beharrekoa salduta diruarekin frontoira, ez? Apostoak egiteko eta galdu eta zera, bueno, burumakur bueltatu, ez? Eta zer gertatu zitzaion frontoi honi? Kendu zuten. Bueno, kendu zuten ez, bihurtu zuten zine-aretoa. Eta bitxia da, osea, ezen ukitu, erabili zen ezkerreko pareta jartzeko pantalla, eta gero, zera armailak eta aretoa egiteko, ez? Horregatik, nik horatzen dut oraindik zen, nik ezagutu nuen zine-areto hori, zen luzea, osea, justo alderantziz beste zine-aretoetan gertatzen den bezala, ez? Zera, luzea eta pantalla barrenean, ez? Hau zen luzea, baina pantalla erdian. Orduan, tokatzen baldin bezi zaizun lehendabiziko hiladan, mutur batean, ez zenuen apenas ikusten, bazen erabat zeharka pantalla, bazen luzea, eta gero pantalla erdian, ez? Orduan, ezen ukitu, bakarrik egokitu egin zuten. Eta oraindik ikusten da, osea, gaur egun, Tutera kaletik baldin bazoaz, zera hegoaldera, ezkerrean geratzen da toki hori, komentatzen dugun toki hori, eskuinaldean dago zera Korte Ingles, gaur egun, ez? Justo aurrean eta Binkulo plazara alderago, eta badago etxe multzo horretan, zonalde bat, non ez dauden ez leihotik, ez balkoitik, ez deuz. Eta gainean ikusten da, dela frontoi bat, osea, goiko aldea da zera arku txiki bat, osea, frontoiaren paretaren beste aldea, atzeko aldea. Eta beste kalean, Sancho el Mayor kalea, ikusten da beste inbeste, ez? Eta bazen sarbidea, hango sarrera, ez sarrera nagusia zen Binkulo plazan, baina pelotarien sarbidea, takila bat zegoen ere bai, eta oraindik ikusten dago ikusgai. Begiratzen baldin baduzu ongi, nabaritzen da hori frontoi bat izan zela. Eta orain zer da etxe bizitza? Utzita dago, dirudienez. Eta, klar, partikularra da, eta ez dakit zer egingo duten horrekin. Hori pendiente dago. Bale, bai Misericordia etxeko frontoia eta lehengo trinketea, bai hau perkain berriak ziren, hori 20. mendean. Eta lehenago zer egiten zuten, baziren beste frontoi batzuk, bai, baziren San Agustin kalean beste bi txiki-txikiak, nahiko, eta orduan non jokatzen zuen jendeak, non pilota zaletasuna handia zen. Garai batean, 18. mendeetan, erabiltzen zuten kale berria, la calle nueva, garai hartan, betidanik izan da, burgoen arteko lubanarroa, fosoa. Gaur egun, txukunduta dago eta beste kaleak bezalakoa da. Baina, garai batean, toki utzia eta hola, eta han erabiltzen zuten, luze jokatzeko. Beti ez pareta baten kontra baizik eta luze, plaza moduan. Baina batez ere egokitu zuten orube handi bat, zabal eta handia, noika proposa, eta zen, Binkulo plazatik Ziudadelaraino, heltzen zen, zera orube zabala. Hor zegoen, lei de zonas polemikaz horrek eraginda bete-betean, ezin zen eraikin. Eta orduan, nola edola hasi ziren jokatzen, areagutu egin zen kontua,
militarrek azkenean utzi zuten pixka bat, bueno, pues olako pareta, plaza jokoan badaude bi pareta, frontoia bera, ez oso handia, eta gero errebotea, ere bai, badaude bi, ez? Bueno, pues errebotea eraikitzeko problema handiak izan ziren, azkenean utzi zuten, total, azkenean, pues, han kantxa bat osatu zuten, baina zabala, plaza jokoa egiteko. Hori, bastanen bezala, luzea jokatzeko eta la. Eta hori izan zen 1879tik 85era. Beraz, 25 urte hor nonbait luze, ez? Hor nonbait. Hor, klaro, azkenean erabili zen lehenengo zabalgunea egiteko. Baina, garai haien artean, pues, erabili zen pilotaleku moduan, ez? Orduan, klaro, han jokatzen zen luze, modalitatean eta hori guztia, baina baita ere egiten ziren beste herri kirol batzuk. Gaur egungo herri kirol batzuk galduta daudenak. Eta bat zen palankarien apostuak, palankarien lehiak. Eta zer da hori? Palanka bat botatzeko, bat zen, harriak zulatzeko erabiltzen ziren olako palanka, burdinezkoa edo olakoa punta batekin, pon, ez, zera zulatzeko, ez. Ordan, hemen beti eginda ofizioetatik kirol bihurtu dira, ez. Ordan, bueno, pues palanka hori bota. Eta bai, astuna, oso astuna zen. Eta orduan, hori nahiko kirol bihurtuta, nolabait, komilartean kirol bihurtuta, lehiak eta postuak egiteko, arau batzuk jarri zituzten, eta baziren estilo diferenteak. Adibidez, gaur egun jabalina, botatzen den bezala, ematen du naturalina, ez? Ba ez, hemen zen horrela egiten. Egiten zen diskoa jaurtiketa bezala. Osea, hartu sorbaldatzetik, buelta batzuk eman, eta askatu. Hori zen, nola zen? Era bat. Baina, nafar era zen, zera jabalina bezala botatzeko. Orduan, apustuak eta desafioak eta egiten ziren. Eta ona ekarri dut bat oso, famatua izan zena, bazen oso lehiaketa horiek ziren oso jendetsuak, Orduan egin zuten desafio bat, lehizako batek, egin zion desafio bat, iparraldeko bati, hori, jaurtikitzeko, ez? Palanka jaurtikitzeko, palankariak. Orduan, jende asko etorri zen, lehizatik, baina iparraldetik ere bai. Kantxa, jolasten zuten ezberdin, ez? Nola? Ez zutela modu ezberdinean jolasten? Eta hori da kontua. Hor izan zen koska. Orduan, kontua zen, apostu fuerte egin zela, ez? Eta jende artean ere bai, egin ziren apostuak, ez? Baten alde, bestearen alde, leizarra zen oso indartsua, bestea meago zen, orduan, leizarrakoen alde egin zuten. Baina, klaro, botatzeko, jaurtikitzeko erak ziren desberdinak bien artean, eta batek, era leizakoak bota zuen, jaurtiki zuen, zera modu horretan, nafarreran, baina bestea egin zuen bere moduan, ez? Osea, disko bezala, ez? Eta irabazi zuen. Eta jendea haserretu zen, trampa, hori ez da legala, hori ez da legezkoa, hori... Eta sekulako istiloa montatu zen, ze jende asko zegoen, ez? Total, ez era iparraldekoa harrapatu nahi zuten, eta ez dakit errekera bota, edo ez dakit zer. Eta ospa izan zuen, norbaitek azkenean lagundu zion pixka bat, zekau, arresiaren ondoan zegoen jokua, tokia. Eta orduan, igo arresia eta bestaldetik salto egin, lagunduta, eta ospa egin zuen handik Frantzia aldera. Orduan, hemen esaten den bezala, tuvo que salir por patas. Zen erresago berriro egitea eta biak modu berean egitea. Baina hori zen egiten, apostuen munduan horrek ez du funtzionatzen. Hori behin eginda, horrek balio du eta ez dago besteri, eta galtzaileak ordaindu. Gero,
Palanka kirol, herri kirolaren aldetik badago beste anekdota, hau ja ezagunagoa, izan zen itxala handikoa, hotza handikoa izan zen bere momentuan, 50. hamarkadan, 20. mendearen 50. hamarkadan, nik ezagutu nuen jaio nintzelako garai hartan, ez? Halako, bazegoen tipo bat, duela urte gutxi, hil zena Miguel de la Cuadra Salcedo. Nahiko ezaguna izan zen, igual zue gazteok ez duzue ezagutzen, baina tipo aventurero zen, Espainiako telebistan ibili zen El Conquistador antzeko programa bat egiten, aventurak eta historiak, umeak eramaten Amazonas ibai zonalde horretan oso ibilia zen, erreportaje asko egin zituen telebistarako, eta horren tipo oso famatua zen. Eta hori, gazte garaian, beraz garai hartan, 50. hamarkadan, tipoa zen kirolaria, hain zuzen jabalina jaurtitzailea. Jabalina botatzen zuen, jaurtikitzen zuen. Eta tipo oso ona, fuertea, eta oso ona zen. Eta momentu hartan munduko errekorra, jaurtiketa horretan, munduko errekorra zegoen 80 metro, 80 metro luze. Honek, iritsi zen zera olimpiadetara, garai hartako olimpiadetara, eraman zuten, jaurtitzaile bezala, ez? Eta ordan jaurtiki zuen, baina jaurtiki zuen jabalina zera disko bezala. Eta orduan bere jaurtiketa izan zen 112 metro. Osea, 80tik 112 metrora. Osea, hautsi zuen errekorra, baina txikitu egin zuen, ez? Eta, rekord mundial, osea... Eta orduan antolatzaileek ez zuten onartu estilo hori. Eta kendu zioten, errekorra, eta sekulan ere ezen apuntatu, errekor hori. Hori, urteak pasata, gertatu zen ere bai, zera altuera saltoetan, ez? Salto de altura. Lehen egiten zen rodillo edo tijereta edo eta gero etorri zen Fosbury estiloa, Fosbury zen ingles bat, eta orain sorbaldan egiten da saltoa, estilo hori, ez? Eta jende guztiak atleta guztiek egiten dute salto horrela, ez? Pues ura izan zen lehendabizikoa egin zuen estilo hori, erabili zuen lehendabizikoa, inventorea, eta lortu zuen errekorra, txapela, medaila, irabazi zuen, eta ez zioten kendu, hori onartu zuten. Baina lehenago, jaurtiketa forma estilo hau, nafar eran, ez zuten onartu, eta kendu zioten gizon honi, gure Miguel de la Cuadra Salcedori, kendu zioten errekorra. Eta ez dago bakarrik anekdota bezala. Eta jarri zuten aitzakia izan zen arriskutsua zela ikusleentzat. Osea, kontrol gutxi zuela, dirudienez, aitzakia ez, eta orduan jabalina, deitu lezen, pues igual, zera ikusleen artean erori. Eta orduan, aitzakia ezen aitzaki hutsa, ez. Baina, total, errekor hori ezen iritsi, ezen registratu azkenean. Bueno, joango gara bukatzen. Bai. Oso ongi. Pues orduan, ja bukatzeko. Azkenean, zera irikintza berria egin zen, han osatu ziren eraikin batzuk, Alondegia, Artes y Oficios Eskola, ere bai, jarri zen Binkulo plazan. Handik, anekdota moduan, jaurtiki zen Txupinazoa, San Ferminen Txupinazoa, 1952an, udaletxea obretan zegoelako. Eta ordan egin zuten handik, gero ere bai handik egin zuten, eta hori guztia. Eta beste, azkeneko anekdota,
Iruña beti izan da, eta Nafarroa osoa ez, oso katolikoa. Ez? Eta orduan, garai batean antolatu zen biakruziz bat, oso luzea, San Nikolas zeran elizatik hasita, zonalde hori hau guzia ibili, eta bukatzeko Boskezilon, San Lorenzo eliza ondoan. Orduan, oraindik izango ziren, ez dakit non izango ziren, zera mugak, ez? Mugak estazioak esaten direnak, ez? Eta hori izan da pixka bat guzia. Eta, hurrengo egunean, Ez dut pensatu. Ikusiko dugu. Sorpresa izango da. Mil esker. Zorregatik. Eta ikusiko gara hurrengoan. Oso ongi. Gobierno de Navarra. Nafarroako gobernua.